akaso kutsatuko algaitu, zerbaitetan Frantziako turrak ez ahaztu, erresuma batean bizi garela eta ez errepublika batean. Edo nola ere ez dakigu Erkorekari mezua igorri nahi izan ote dion, Frantziako turraren defentsak Frantziako Errepublikak edota ertzaintzaren baitan su eta gar ari den eskuineko talde horri. Izan ere, azken orduotan, Sanferminetako koetikoaren ensaioa bazirudien ere, suzi supersoniko bat izan dugu Euskal Herrian barrena, urrunago ere ikusia izan da, Frantziako turrari ongi etorria lehen txinparta izan ote dau. Uka ezina dena da, errepublika ala monarkia izan, hau dagoeneko izarretako gerra dela. ¡Hola, San Fermín!